Nik uste dute azpimarratu behar dela bere estiloa, ez? Gertutasuna, nola, bueno, bizilagunekin egiten duzun elkarrizketa egunero, eta nola Pasaiako proiektuak aurrera joaten hasi dira, ez? Askotan esaten dugu, ez? Pasaia behartzula estrategia bat, aurrerako bidea martxan jarri, eta legaldi honetan proiektu guztiak martxan jarri dira. Eta hori azpimarratzekoa da.